siamo Mingo alla carne, lo cuocere ciò che Guazen Euskal Herriko punto konkretu batera, ea ze aparka lekutan dugun gaurkoan Leire Arrojeria Carrojerías, Leire Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arroje, zer moduz zaude? Zemoz. Dotore, bueno, zer moduz? Bueno, azkenean, akompainatuta nago, gaur ere aste honetan sartu naiz azkenean beste pertsonaia famatu baten kotxean, kuskuseatzera, eta gaurko protagonista, bueno, beakin parre pila bat egin deu, beata zebai zertxo bai, kurrikulun oso zabala du, gidoilaria, aktorea, humorista, bueno, denetarik egin du. Eta gaur bere kotxean sartu gara. Kilometro pila bat egin ditu kotxean Euskal Herriko txoko pila bat ezagutzeko eta pertsonaje xelebre asko ere bai, eta bueno, gaur kontatuko digu. Zelan ibiliden. Errepidean, Mikel Pagadi, arratsaldeon. Arratsaldeon Pagadi, aspaldiko. Arratsaldeon, leire, arratsaldeon, danoi hortxe muxo hundi bat, hortxe estudioan zaudetzen guzti. Bueno, autoan zaudete sartuta orain txibertan, konta eguzu arroje lehena biziz zer ikustan duzun autoan. Itxon gauza bat, gaude Bilabonako parkin batien ematen gehatu gehala plutonio interkambiatzeko dira norde zola. Sospetxo zua, baina bueno, lehi. Este trapitxo eikan ez deuingo gaur, eh? Gaur dana legala. Bai, dana legala, bai. Konstantzia gatu da dira. Oso legala naizela, eh? Autoan behintzat. Autoan legala naiz. Vale. Que quede claro. Que quede claro. Gardi gira. Bueno, aziko geha Mikel Pagadin kotxeak uskuseatzen. Eta lehenik eta behin, bueno, atentzia deituit, Mikel... Kotxeko erlojua, ordua, 15 minutu atzeratuta ez, adelantatuta dakazu. Hau zeatik handa? Ba, esateko, jendiek esateko nire epokari aurreratu ban naizela. Ez, da, tokita leheno aliatzeko. Ez que pixka dakat obsesioa puntualidadeakin, eta nola, kotxien da bastante biltzen gehan da, konbokatoriak eta bastante izaten diten, ba, beti ematen dut, ordu lorren bat, aurreratuta, ba, tasko mat baldin badago, edo golako gauzan bat, lasaiago kuteko. Bueno, beraz, tokitara garaiz iristeko trukua, erlojua adelantatutara matea. Bai, egia esan, ba, puntualidade asko baloratzen denik. Osando, bueno, guazen, Mikel Pagadin kotxea beha bezain berezia da, estentrikoa bada, ze hemen atzian dazkazu, atzeko eserlekuan, liburu batzuk, ze, zer dira? Ba, ematen ditu liburuk, ba, tarte, igual deskanso tartetarako, edo denbora asko itxoiten egon behar bali bada, edo lagunen baten etxien galtzen manez lotan da lo egiteko, o, ba, ezin badez loin, eske beste netxen koste itxez ari egitea, eta liburu baten ematen dut. Bueno, hau adibidez duelo en el desierto, hau zer da? Bigarren gara mundiala, eta historia, eta novela poliziakoa, eta horrelako gauzen ezkat. Leire Farri. Bueno, gauza gehiago. A ver. A ver, liguru gehiago. Bueno, honek zen batorri, hau potelua da, eh? Bai, ez que da Sherlock Holmesen obra kompleta, bueno, Conan Doyleren obra kompletua, Sherlock Holmesen historia guztiak daude, eta haure, ba, bueno, beti Borgesek esaten zuen bezala, igandea txaletan zer da egiteko, edo hil, edo Sherlock Holmes irakurri. Ba, momentu Sherlock Holmesekin ondo konpontzen dugu. Jo, haizu, ba, Pagadi, zora garri, bueno, bueno. Autoa bilakatu duzu liburutegi batean. Pagadi, ba, zure autoa bilakatu duzu liburutegi batean, baina zenbat liburu egon litezke auto barrua momentu honetan? Ba, daude hiru edo lauta kuadernotxon bat edo laneko gauza daude, eta liburuk beti eramaten ditu, doi, bai, imprescindible hori eta atarki bat. Baina nun irakurtzen duzuzuk, Pagadi, ze, klaro, autoan irakurtzeko la, leku ona ez da? Ez, autoan ez gio da, nun batxe gehaltzen banaiz edo igual lanean tarten batzu bolima daude, ba, orduntxe, denbora. Ja, beti gainean eukitzea, ez dago gaizki, klaro. Egiteko, bai, edo donosti duzten bazutak edo autobusen edo trenen muitzen banaiz, ba, zerbizu publikoan, ba, irakurtzen joateko. Eta marka bueno, paginaza, bai, ze marka paginaz daukazu Pagadi liburuetan? Marka paginaz daukat hemen, zer, bai? Baina, bera erakutzen godu, bai. Baina, horri aldia galdu gabe. Bai, lasai. Hau, ba, liburu denda bateko, Bartzelonako... La Llama liburu dendakoa. La Llama da, komedia liburu denda bateko, sondo daula, Bartzelonan. Albazoi baixiratu. Bueno, publizia diengo dut. Bai, eta hau da, beha, liburuak ekartzezuna, ba... Ba, zea. Ez dakiz erdan, hau. Hau, ba, beza. Ez izan esa lamina, segundo dut. Vale. Vale, pues... Bueno, liburuak, bai, repostuko betarreko batzuke, bai? Ze zu zure betarrekoa batikan batzea, hola, karakteristikoa, dira, zure betarreko gazapasta duna batzea. Bai, gazapasta modan jarri da, ba, zea, pasta ematia eta, zea, nola esatean, graduatu gabe ematia, ba, nik gradua zioa dazkat, lau eta bost dioptria dakat, astigmatismoa eta hipermetropi izaten da, ez da? Hori konduzitzeko, oza, zupa pasatzen dezu bai. Ondo, nola da, psikoteknikoa eta guzti horiek. Hoi da, psikoteknikoa da ibiltzen izpiskat, zera, gerrako abioiak eta kok, zera, piloto da ibiltzen jamezera, fu, zera, desberdin enfokatzen, ba, berdin, ba, da, zera, pasatzen zait. Arroje! Horri egite.
Bueno, badazpada, geatu geha, pagadin kotxea, baino geldi gaur. Arroje santan, ibai. Arroje, bale. Deia, pagadin kaso gehiago egiten dio maiteri, arroje berak baino. Hau oso fuertea da. Bueno, pagadi, esan dugu, zure kotxean badarela liburuak eta kuadernoren bat edo beste. Bai. Baina, CD-rikan edo diskoren bat badakazu? Ba, ez dakat, zatek oso musika gutxi entzuten dut, eta normalian podcastak eramaten ditut. Han ditu. Baina vale, podcastak ze... Gazteak oso entzuleatzea. Gaztea radioa, bueno, irratia jarrita, baina esan nahi de CD-ek eta abestik ez ditutela eramaten. Ezagat oitura. Claro, eska, abestiak baino gehiago, beste ideiak eta ideian munduan murgilduta zaudezu, Platon bezala. Entreteni garrigo irutzen zaite, irrati bat entzuti edo podcast bat entzuti. Abestik indaren ez dakit. Bueno, jakin badakigu, Mikel Pagadi da bilela erritxeki infernu handirekin topera, oraindik ere jarraitzen duzu pantailetan Pagadi ja, ez dakit ze herri geratuko zaizuen. Uste dut bai, ez aukera espanez, hor segitzen duzu, edo hori da behin zota zaizu den informazioa. Bai, bihar grabaketa dauka, bihar grabaketa dauka Pagadi, goizeko zeiterdietan gainera. Bai, oso goizkiten gira. Batzutan herria montatu gabe. Batzutan herria montatu gabe duten da. Claro, Pagadi, jakinda, erritxiki saioan zaudela, zein da zure ibilbiderik gustokoena Euskal Herrian, ze asko egin izan dituzu. Bat izango duzu, begola izango duzula. Hortik pasatzea ikaragarri gustatzen zait, edo hor dagoen eduki historikoa da, ba, hilak puntan jartzeko modukoa, ez zer dakit. Hori da, hortaz aparte hori asko gustatzen zait, baina gehiago gustatzen zait, Nafarroa edo Arabara joaten garenen. Zergatik, ba, etxera bila etortzen direlako. Ta horrela, pues, ardo pizkete dati badago, ta bueltan ere bai. Ego, ni joan barri mani bat, ba, esena Nafarroa edo Bizkaiara, ba, bueno, ondo dago, baina nahiagoet pakete moduan jote. Kopiloto moduan ordu nahiago zu gidari bezala. Bai, ni kopiloto moduan, oso kopiloto nahi naiz. Ze gidari moduan nola zea, bintzat zure amak zesaten du. Bila, ne amak largo eta bat urte dazka, hemen imusio bat ematen dio nena mari, ez dakiten zuten nengoan, ez ekin porta. Eta beti, kotxienekin jute nahi zenea, kalistana edo pelukerio ematen dut nena, esaten Mikel, pixka geixio zanpazia baldakazu. Persona eldu, zahar bat ematen zuta. Bueno, bila, amako, largo eta bat urteko emakume bateko, esaten maita, bueno, nahiko lentua nahi zibiltzen. Bueno, polikita arretaz gidatzezu. Bai, ni oso arretaz guten ez, bai. Esaten dut, nahi joetik redatik jarri, edo porkabaz jarri, lasei jun, zigarrito, lo que sea, o lehiotik behira jun, da ez korrika ibili. Nei, gauza bat esango izuet, bai, ikin, hau bukatu, gauzikin nahi zuna. Amorru emateit, atzetik arreik ematen jende horre. Takizu, ez da dano ematen izu amorrua. Beira, askotan desio dut, bere etxera lehenago aliatzea gatik, bikotia beste batekin aurkitzia. Beira! Hala, hori dela mendeku fina, Pagadi, zure parte. Hoxe, fina, hoxe, britaniko ez tala, ire? Bai, hoi da. Bueno, Pagadi, esan diazu, kopiloto bezala gustatzen diazula ibiltzea, ibilitzea kopiloto bezala kotxe askotan, erritxikin ere, bai, raliko kotxe baten ere ibilizinan, eta zerbait gertatu zitzaizun foralakin. Bai, gertatu zitzaizu, goza bat, justu izan zan, doneste ben neska bat, ba, raliko pilotua zen, da zantzian behakin muntatzeko, ni kopiloto moduan konitzen, da, bueno, neska, ba, hasi izan pixka, soinuk egiten, da, karretera dira, justu foralak direzen kontrarian pasazian, buelta eman zuen, da, brrrr, atzetik paperak eskatzea, que si esto no está homologado, que si no se queta, bueno, azkenin explikatun beharra, esto no es una grabación, eta, no se queta. Garantzitsua, bueno, karrogeria. Bada espada gaur kotxeaz dago arrankatu. Bada espada. Lasetasun arraman diz, zate guztan un leirek esan behartzea, hemen buelta bat emateko, eta zale, bueno, ez tali, bano. Ez az, horrendik egin dezakegu, zerain ze bertan begira, pareja, Pagadirekin gaude karrogeriaz leire tartean, Pagadiren autoan sartuta, ez dugu esan horrendik ze markako autoa duen, ze modelokoa den, eta akaso, horrendik ere jarreko zaitugu gidatzen, Pagadi. Hemen asuntu ez delako amaitu, jarriko dugu kantu bat, eta bueltako anori guzti argituko dugu, eta bide batez, zure errepideko kanturik gustokoena zein den ere ezagutuko dugu. Arratsaldeon beste behin! Arratsaldeon berriro ere! Leira Rogeria, arratsaldeon! Arratsaldeon, irukot, ez zemoz, bueno, hemen txajarritzen dugu, Mikel Pagadin kotxean, eta guantxe deskubritu dut, hemen dakala, hor, albo baten, tabako pakete bat, Pagadi. Lasai juten naizela kotxean da, hortan pizka politikamente inkorrektu naiz, ba, esaten, ba, bueno, un cigarrito, no? Hombre, baina olako sormen handiko geniuak piti batekin pegatze guen, no? Irudi hori, kaotiko, erretzaile, hola... Pintxalari... Baina, nire ordenatu nezkizkak gero, bai, ja, alergikoa nahiz, eta pixkat izaten dut, zeak, asmak eta movida hoik, eta ez eko meni erretzia, baina, bueno, batzun da nervi jongatik izaten da. Bueno, baina, ondo ventilatuta dago kotxez, eta bako usai ez da, nola da posible? Ez que kotxe oso gutxi erretzen dut, ez bani metin horritxuin behar edo, lo que sea, barrun, oso, viaje oso luzia balin bada.
Pagadi, eta bueno, galdera daukat. Leno, entzuia zuen momentu bota. Bat. Bai, egon gara gaur, erredakzioen hemen izketan, lankiden artean, bai. Ostra, gasolina ze garesti dagon, eta zebat igodan prezioa, ez dakit zure kasuan Pagadi badaukazun gasolindegi kutxunik zuk. Konfidantzazko gasolindegirik, edo behintzat prezio hona duen gasolindegirik guri interesatzen zaigulako, eta nik uste gure entzulei ere bai. Ba, esaten, bueno, ni bilamonako gasolindegi joten izbeti, zatek etxe onduan dakatelako, baino, esateko ez dakit nun, oi hartzungo surtidorian markego gala, ez da? Asi que, bueno, eta git, ordu bete beste galduko araño juten, da, komprobatzen da, ama bost euro kastatzen, merkego gala jakiteko, baino, baino, bueno. Pagadi, bidaleko dizugu PDF bat, gure Maite Garmendek PDF dauka gasolindegi guztiekin, bidaleko dizugu WhatsAppez, zuera informatuta goteko, eh? Venga. Pero, venga. Bueno, ez dugu argitu zure autoa zen markakoa den, Pagadi, zen markako autoa da, jakin badaiteke? Aston Martin de Begost. Ez, da, zai, broma zan. Hauke ikusingo du, eh? Horretik, airu bat da. Ama bostu. Txulito, txulito. Herri txikik ematen du, ematen du, bai. Elegante torri, apa, badi. Txulitu, ba, 2000 garren urtean, guen ja, bizar klasiko. Vintage. Bueno, ez dakit posible izango den airu horren soinua entzutea. Hor gaude zuzenean orain txepertan arrojeriarekin batera, arrojerias Leire Mikel Pagadirekin. Piztuliteke autoa. Alegria, arrankatzeko. Arrankatzeko. Nahi dugu auto horren esentzia ezagutu zuzenean, Euskal Herrian. Frenobanua jarri. Herri txiki zaldia hundi. Brun, brun. Ez oso, eske diesela da, eskosak jasentik. Ah, martxan daukazu eia? Bai, eske diesela da, ez da. Eske diesela que zuzen gaskuiten igual. Igual, arroje, mikrofona gerturatuko bat zenun baitarea kaso ez, ez da? Hala ez da. A ber, maitia, baino non ez u gerturatzia. Egon ez da, tu eskapera gerturatzen. Kontu izan. Horretik, ba, usta zuen, egin patia. Horretziko dugu. Bueno, amaitzen joateko, Pagadi, ezagutuneko genuke zure errepideko kantua zein den, eta horrekin borobelduko dugu tarte, eta ja paken utzeko zaitugu aldi baterako. Ah, ba, lasei, oso gustana, behin hasi eskidon, hemen txe zortzik artengo, gara zaitu. Ah, bera zeon, no? Se ha vestido San Un, bai, San Francisco, ¿está? Bai, Scott Mackenzie, bai. Bai, Scott Mackenzie. Zergatik kantu hau? Udaberriko usaila dakalako. Mira son, ¿no? Ah, bai, estaba ahí. Bai, politza, bai, positivo da. Bueno, bakanto guztiko dugu osorik eta errepidean jarraituko dugu Mikel Pagadirekin batera autoan joango bagina bezala, eh? San Francisco. Bai, zigarra piztuko. Hori. Mikel Pagadi, eskerrik asko bihotz-bihotzez. Bai, eskerrik asko da noi, eh? Muxu bat, Mikel. Leira Rojeria, eskerrik asko arroje. Agur. Gaztea.